guztioi etortzea gaitik. Hasi aurretik, bueno, esan behar dudana da, bueno, gai hau konplejua dela guztiontzat, baina eta azalpena igual izango da apur bat luze samarra. Aurregaitik ekarri dugu PowerPointa azalpenetan laguntza emateko, ¿no? Decía que este tema es un tanto complejo para todos y para todas. Un poco lo que vamos a plantear quizás sea levemente más extenso que lo que exponemos normalmente, por eso nos hemos venido acompañados del PowerPoint, que creemos que al final pues nos va a ayudar, ¿no? Voy a hacer primero en euskera y el PowerPoint está en euskera, pero luego voy a hacer en castellano y el PowerPoint está en castellano, ¿eh? O sea que no hay problema. Esaten nuen moduan, gaurko prentzaurrekoaren helburua bildu dal taldeak Zorrozaurren kokatu edo kokatzeko asmoa dagoen district heatingaren gaiaren inguruan aurkitutako datuen lehendabiziko ondorioak plazaratzea du helburu. Helarazi dezakegun lehendabiziko ondorioa zera da. Udalak sarrikon ezarri nahi duen ekipamenduaren izaeraren inguruko informazioa izkutatu duela udal honek. Aurreko hilean, denok dakizuen moduan, gaia prentzan kaleratu ostean, bilduk gai hau plangintzarako aholku batzordera eramango zuela iragarri zuen. Bertan, urrengo kontseilura jotzeko gonbitea egin zigun saileko eta kontseiluko presidentea den zinegotziak, eta banakako bilera bat egiteko aukera ere eman zigun guztioi, eta ba, bueno, bilduk banakako bilera horren erabilera egin zuen atzo. Beraz, esaten duen moduan, atzo bilera izan genuen hirigintza sailarekin, Zorrozaurreko gestorako kide batzuekin, eta EBEko kide batekin, EBE Ente Basko de la Energia. Eta gaur hemen, orain arte emandako informazioan utxune nabarmenak daudela esan dezakegu. Lau puntutan, laburbildu dezakegu, zergaitik esaten dugun, emandako informazioan utxune nabarmenak daudela. Lehendabiziko puntua, Sarrikon ezarri nahi den instalazioa hiri berokuntzarako zentral termiko bat dela esan behar dugu. Termiko hitzak garrantzia berezia dauka. Eta iruditzen zaiguna garrantzitsua batez ere da gauzak bere izenaren bitartez deitzea. Orain arte udalak soilik district heatingari buruz hitz egin digu guztioi eta horrela adierazi da txosten ezberdinetan. Eta atxo baita ere, izan genuen bileran, termiko hitza adierazteko zailtasunak ikusi genituen hainbat kideren eskutik. Horrela izan zen, guk, EBE, Ente Basko de la Energiaren memoria bat erakutsi genien erarte. Bertan, memoria horretan, hemen daukat gero ikusi nahi baduzue, argi eta garbi adierazten da eremu horretan ezarri nahi den instalazioa hiri berokuntzarako zentral termiko bat dela. Ta guk galdetzen digu gure buruari, ez? Zergaitik ez dute udaleko ordezkariek termino hori erabili nahi? Eta guk argi eta garbi daukagu, ez? Azkenean, asaltzen baldin badugu zer esan nahi duen termiko, horrek giro bat sortuko duelako. Zergaitik, zer da termiko? Hor ikusten duzu, ez? Zentral termikoa. Zentral que utiliza la energía calorífica generada por la combustión, kasu honetan gasa, para obtener energía. El principal problema medioambiental que generan es la emisión de óxidos, azufre y nitrógeno. Hori ez du bilduk esaten. Hori esaten du Eusko Jaularitzaren ingurugiro hiztegiak. Berokuntza sistemen inguruan hitz egiten dugunean bi norabidetara jo dezakegula uste dugu. Lehendabizikoa inguru giroarekin jasangarria dena eta bigarrena, gure kasua, bigarren kasuan kokatzen dugula, 34/2007
legearen laugarren atal erazkinaren arabera izaera kutsagarria duen sistema bati buruz. Legeak instalazio mota hauek, zentral termiko hauek, lau motatan sailkatzen ditu. A eta D arteko mailak. A izanik izaera kutsagarriena duen zentrala eta D gutxiena. Maila hau zentralaren potentziaren arabera zehazten da besteak beste. Atzo eskuratu ahal izan genuen datu gutxienetako bat, Sarrikon ezarri nahi den zentral horren potentzia gutxi gora berakoa izan zen. Eta aurreikusten den potentzia 30 megabatio berokuntza kalorifikoari buruz ari gara. Beraz, legearen arabera, Sarrikon ezarri nahi den zentral termikoa B mailakoa dela esan dezakegu. Lau mailetatik bigarrena maila kutsakorrean. Gure ustez, hirugarren elementua zentral honen ezarpena justifikazio nahikorik ez duela da. Zorrozaurreko planaren memorian, memoria txostenean fijatzen bagara, 12. Orrialdean paragrafo bat dator, eta honako hau esaten du. Zentral energetiko baten ezarpena, etxe bizitza eraikin berrietan CTE-ak, eraikuntza kodigo teknikoak, eguzki panelak kokatzeko esartzen duen derrigortasunan gutxitu edo takendu egiten du. Honako hau, gomendagarria da plan honen etxe bizitza tipologiaren izaera dela eta. Eguzki panel hauek esartzeko azalera eskasa baitu. Hori da, Zorrozaurreko planaren txosten memorian esaten dena. Beste modu batean esan da, zentral termiko honek energia berriztagarriak erabiltzeko legeak ezartzen dituen derrigortasunak gutxitu edo bertan bera uzten ditu. Norabide honetan, zentral termiko honen beharra Zorrozaurreko planak berak sortutako behar baten moduan definitu dezakegu. Eraikinen diseinuak ez baitu eguzki paneletarako nahikoa espazio uzten. Denok dakizuen moduan, Zorrozaurreko diseinuaren baitan, eraikinak H, letra, forma izango dute, orduan hor azalera gutxi dago eguzki panelak kokatzeko. Zer suposatzen du guzti horrek? Sarriko eta inguruko bizilagunak zentral termiko bat izango dutela beraien auzoan. Planta handi bat eta hainbat tximinia izango dituenak. Madrilgo Baiekaz Zubiko distrituko zentral termikoarekin alderatzen badugu, hor ikusi dezakezue, Baiekazeko zentral termikoak 9 megabatioko bero potentzia dauka eta 1300 etxe bizitzei ematen die zerbitzu. Zerbitzu hau emateko, 1300 etxe bizitza horiei, 6 tximinia ditu. Eta tximinia bakoitza 35 eta 42 metro altuerakoak. Gure kasuan, denok dakiguen moduan, 30 megabatiokoa da, eta 5400 etxe bizitzei zerbitzu eman bardie. Etxe bizitzei zerbitzua emateaz gain, Zorrozaurren planean kokatuko diren enpresa eta zerbitzuei ere zerbitzu eman bardie zentral termiko honek. Eta guk atzo, bi galdera egin genizkien, zenbat tximinia, ze alturatakoak. Eta hoien inguruan ez ziguten inongo informaziorik eman. Bai esan ziguten tximeneak egongo zirela, ez zenbat, esan genuen tximinia bakarra eta ez tximinia bat baino gehiago egongo zela, baina ez ekiten ez zeko puru ez da ze dimentsiokoak, zein alturakoak. Ba bueno, suposatu egiten badugu konparazio bat, ba bueno, nik uste dut datuek bakarrik ja nahikoa esaten dutela. Bestalde batetik, Zorrozaurreko planaren diseinuko txostenarekin bat datorren EZIA estudioa, EZIA estudioa da estudio de impacto ambiental, estudio completo de impacto ambiental, ez du zentral hau eraikitzeko inongo beharrik aipatzen, ez da kokapenaren inguruko proposamenik ematen. Bi elementu hauetarako legeak eta jurisprudentziak,
gai honekiko egon diren hainbat sententzia, alternatiba azterlan bat beharrezkoa dela dio. Bat, ingurugiroaren ikuspegitik sistemarik egokiena aukeratzeko, eta bi, ingurugiroan inpakto gutxien eragingo duen kokapena aukeratzeko. Bi gauza hauek ez dira guk momentu honetan daukagun ezia dokumentu horretan agertzen. Zentralaren kokapenaren inguruan ohartarazi behar duguna da Zarata estudioak egun Zarandoa etorbidean eta Morgan kalean baimendutako gehienezko Zarata maila gainditzen duela egun dagoen trafikoaren eraginez. Logikoa da orduan pentsatzea 30 megawatioko zentral termiko bat esartzea hiribide honetan unibertsitate eta parke baten aurrean Zarata foku baten moduan eragingo duela, eta egun Zarata limite horiek gainditzen dira. Elementu hau ezin izan da ezia txostenarengatik argitua izan. Txosten hau 2009 urtekoa delako, eta ez 2012 urtekoa. Ondorio moduan esan dezakegu. Alde batetik, proposamen hau herritarron bizkarrera eginiko proposamen bat dela, instalazio honen izaera termikoa erabat isilarazi egin duela udaletxe honek, eta distrituan egindako bilkura batean ezen instalazio honen izaera kutsakor eta zaratatxuaren inguruko inongo argipenik eman. Kontziente garala ere, mota honetako zentral termikoek energia kontsumoa murrizten dutela, baina mota guztietako alternatibak aztertu behar direla uste dugu. Batez ere, inongo kalte edo kalte gutxien eragingo duten alternatiben inguruan landu behar dugu gai hau. Ta gaiaren inguruan, hainbat datu iskutatu izanak kezkatzen gaitu, eta zer pentsarazi baita ere. Hiritargoari informazio osoa eta osatua eman behar zaio, eta gero pertsona bakoitzak erabaki dezala. Bizilagunei esaie mota honetako instalazioaren berri eman. Zehatzago esan da, ezarri beharreko gasak kaleratzeko tximenien ingurukoa, edo zaraten ingurukoa, edo vibrazioen ingurukoa. Elementu kezkagarri bat gehitu behar diogu ere. Zorrozaurreko planaren inguruan banatutako informazio grafikoan, planak berak zentral termiko honi aitortzen zaizkion eskubideak ukatzen dira. 7500 metro kuadro, Zarandoa etorbidetik sarrera eta tximeneak. Ikusten badugu irudia, hori suposatzen da izango dela zentrala, baina horrek ez du islatzen inundik inora zentralaren errealitatea zein izango den. Zer planteatuko du Bilduk? Alde batetik, honen aurkako posizioa markatuko dugu datorren asteko udal plangintzarako bileran. Bilduk zentral honen aurkako posizioa izango du, behintzat alternatiba txosten bat ikusi eta bizilagunekin adostu arte. Bilera ireki bat egingo dugu, datorren astean, martxoaren 13 Ibarreko Landako udaltegian, arratsaldeko 7 lehengo merkatu zaharrean, bertaratu nahi duen edonorrentzat. Guk bertan, maigainean daukagun informazio guztia azalduko dugu. Momentu honetan arte, udalak eman ez duen informazioa guk emango dugu. Bestalde batetik, udal gobernuari, zentral hau esartzeko duen asmoa bertan bera utz desan eskatuko diogu. Eta bestelako aldizkako gehi ekin diezaiola. Eta azkenik mozio bat aurkeztu udalbatzarako, non udalaren konpromesu bat bilatuko dugu. Alde batetik, hiri eremuan ingurugiro estudiorik eta alternatiba txosteni gabeko inongo instalaziorik ez esartzeko. Eta bestetik, hiritargoari ingurumenarekin harreman daukan informazioa eragarden batean emateko konpromesua hartzen duena. Azkenik, puntu ontara nola iritsi garen asaltzeko hausnarketa labur bat burutu nahiko genuke. Egungo egoera hau azken urteotan gure hirian bultzatu den hirigintza garapenaren ondorioa dela uste dugu. Eraikuntza masiboan oinarritutako eredua eta plusbalietan oinarritutakoa lehentasuna eman diote hiri eredu hau produktu baten moduan saltzeari honek izan zitzasken ondorio negatiboen aurrean. Zorrozaurreko eremuak erabateko birgaitze plan bat behar duela ados gaude.
inork ez du zalantzan jartzen. Baina plan horrek hasieratik hausnartu behar zituen, izango zituen behar energetiko edota mugikortasun eremukoak. Hau da, zentral termiko honek Zorrozaurreko planaren izaeran behartua da. Garapen hau beste eredu baten, beste modu baten egin izan bagenu, orain ez ginateke egongo gauden momentuan egongo.